Gipuzkoako Foru Aldundiaren etorkizunarekin ekimenaren inguruan Ekai Center, Ikalau eta FES Fundazioak Gipuzkoako eta Alemaniako zentro teknologikoei buruzko proiektu bat landu dugu. Proiektuaren helburua izan da batez ere Alemaniako esperientzia positiboa Gipuzkoako zentro teknologiko eta enpresetan aplikatzea eta horretarako lehenik eta behin ikerketa konparatibo bat landu dugu. Ikerketa hau Ikalau eta Fraunhofer Institutoen artean zentratu da eta batez ere bi aldagaien inguruan. Alde batetik finantzaketa, zentroen finantzaketan inguruan eta bestetik zentro teknologiko eta enpresen arteko harremanetan. Bigarren fase batean, gure sistema berritzeko edo hobetzeko proposamenak garatu ditugu politika publikoen aldetik, eta ere berean, proposamen hauek kontrastatuak izan dira eragile ezberdinekin, batez ere, danon arteko proposamenak lantzeko edo garatzeko asmoz. Eragile hauen artean, zentro teknologiko, unibertsitate, eragile publiko eta enpresak izan ditugu izpide. Orokorrean, oso esperientzia positiboa izan da, alde batetik, Alemaniako Fraunhofer Institutuen esperientzia gerturatu eta ezagutarazi ahal izan dugulako, eta bestetik, gure sistema berritzeko edo hobetzeko proposamenak jaso ahal izan ditugulako eragile ezberdinen aldetik.